Laia esazu, erregalo bat ekarrizkuzule. Ai, egia da! Kantu hori dedikatzea benetan zabizi. Bai, Ai, zera. amaia, Eta edukitzea zuek sintonia bezala. Depresio bat pasa dut, eta ja utzi dut atzean, eta ez du deus ikustekorik nirekin. Ez du zentzurik, osak izakiak gara, eta denak du poso bat gugan, eta devoluzio bat. Zutzako honek erlazini eduke musikian munduaz. Eta zuzenki. Kontzertuntare dorri zen amatxita dena, pelaro eta piko urteekin, nire vestidua zen rollo, vestidito. Esango dit zerbait. Eta izabari errano mentzion, vestidua luzesko. Katu, erran duzu baka pop. Bai. Badut aplikazioan inmobila. Hitz egin behar dugu zaurgarria izateaz. Bakizu jaten zara gasolina botatzera toki batean zeinetan ezakizun ongi nola doaien asuntoa. Bertze batzutan markatu behar duzu bat, bertze batzutan hasten zara botatzen da etortzen zaizu gasolinerakoa, eta eraten zu, que ya le echo yo! Ia uste duzun, validazio ona konstantemente jasotzeak arazo bat izan daitekeen artistarentzako. Egoak baditu forma pila bat, eta erragoak dire egoak daudena super ongi kamuflatuak eta integratua. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Increíble Zer. izaten dituzun abesti atakeak. Kantatzeko atakeak. Bakizu zer, aurrekun bialdu zeunzten, zuk edo janek, ez dakinok, Instagrama esaten, Bai, igual zuk. Zuza malen. Nina. Zuza. Danok eukiko zuen lagun bat, de repente momentu batetik bestera kantean hasten dana, Nina. Ez dakiz epastaten. De repente lasai eta de repente na, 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 na. Eta zu horrela. Baina eski zurea ez da atake bat, osea, zurea da egunak 24 ordu baditu, zu zaude 27 kantatzen. Guzurre. Hau da nire momento, da, betxu justo gerengo goni buruz berba, baina hau da nire momento zaurgarri bat, zaurgarri bat ez, baina grabaketetana tensiñoi, tensiñoi ez. Bueno, tensiñoi, hau da Tensiñoi ez. parlamentua de repente. Ez, baina esan nahi dut jo, egun oso, sakrifikaue da gaurku. Oso gaizki. A ver, Gaizki. esto ez dezu ulertuko. Ba, azaldu barkatu bai. A ver, egun honek grabazio ordu asko eskatzo ditxu, exigenti da, Hori oso bai. goxaltzetaga, momenturoga gauzak egiten izestogu deskantzetan, Bai. denporazunga, bierrin, eta, momentu horretan, nire eskape bidetxo bat izeten da, edo dantzan eitxe? Kanteti. Edo kanteti. Komunin dantzan baztena batzutan. Bai, de repente, bai. repente. Nire goera da, lasai egon nahi izatea, eta de repente dago malen, hor txoritxo bat, la. Aizu, Bai. zeitxol, baina... Ondo, bai, osea... Animazioi bada bestalde. Ai, baina, €1, igual... Ez da €1, kari. Lasaitasuna, bueno... Ez du ezera konturatzen, baina... Bai, Bai. asko kantetot. Bai. A ber, gaur ze kanta ditxua, Sontxe Lisboa, bale? Ez dakit, sartu garenean goizean kantatzen sartu zara, ispiluan zendunean prestatzen kantatzen egon zara, Alegrixi. hasi aurretik kantatzen egon zara. Alegrixi matxiz. Bai, alegrixi. Por Bai. cierto, Lisboa ez hotela ontxe. Zer? Lisboa bestixe, abesten daben bi pertsonak, esti pasamondio benetan zabizetik, Gorka Ruizu eta Anelukin. Gorka Urbizetan elukin, eta bisetako batek, ez dugu esango nok, betik kalabazak emotozkuz. Oso ondo. Bueno, total, zeitxol, urte barrixe, ja aurra doie. Aurrera doie, nik daukat anekdota bat kontatzeko esan niola Konta. nire lagunari kontatu behar niola aitanari. Konta. Eske oso nada, ez dakit broma bat egin nahi badiozu sekula baten bati. Bai? Eske Ai, ez minkantan dakit bromak hau eitzi. oso etikoa den. Aitzi, pioa gustate ez bromak. Vale. Osea, buf, Vale, bueno, kontua da, bi lagunek, lagun batek eta bere bikoteak, Bai, jarri zutela Bakapop izeneko aplikazioan bai. anuntzio bat, Gauza bat, bakapop zer da? da aplikazio bat, hain zuzen, behien salmentarako. Bale, Osea, behiak dituztenek jartzen dituzte hor iragarkiak, pues behiak saldu behar dituzte doenalakoa, eta behietan interesa duenak erosten ditu hortik behiak, aukera du hori egiteko. Vale. Eta kontua da, lagun hauek jarri zutela anuntzixo bat, bendo bakas ez dakiz zer, tal, a un modiko prezio de, eta jarri zituen, Vale. pues ez dakit, super gutxi, super merke. Tipo, €2?
Ez, tia. 20 Zerbait euro. kreiblea, baina bastante reduzitua Vale. prezio hori, berez balioko lukeenarako behi Vale. horrek. Eta altxasu, eta telefono zenbaki bat. Vale. Eta hau pasatzen altxasuko festetan. Talako batean, geratzen gara goizean, eta lagun honek, aitanak, ari diate deitzen, tio? Baina, igual, 2 minuturo, dei bat sartzen ari zait, ke koño? Osea, ez dute zer ulertzen. Ez sabes Baina nada. minuturo zeukan telefonoan dei bat. Deika, eta ez zuen ulertzen. Talako batean hor dela WhatsApp bat heldu zitzaion. Ta batek, estoy interesado en las vacas. Ta aitana flipatzen, en plan de, ze koño da hau. Eta, atera zigun foto bat guri, eta gu horrela. Osea, bidali genion pertsona horri foto bat horrela, Ai, ez ez ama, genuen oso ulertzen. Ta horrengoak, berdin, las vacas ez dakiz zerta, aitara galetu zien, tipo, ze koño, osea, ze badaukazuen nire telefonoa. Pues, bakapopeko iragarkiagatik. Eta, karo, pareja honek ez zuen uste, hainbesteko oihartzuna izango zuen ikonek, eta hainbeste jendek deituko zuenik aitana. Bai, Ai, ama, ojo, según seas, o sea, según zeini barre batzuk hau. bai, hau itxi. bakapop. Ez dakit ze dauketan kontetako, ianek dinoz ez daukegule denporaik? Joder, bakarrik hitz egin dut nik. Ez, bueno, a ver, ez dauketan ese kontetako, TikToken denpora osun agertzatezela tarotistak, denpora osun imagina Ta ni. zer esaten dizu tarotak? Entzun. Ni egoten alarkatzen, larkatzen noski. TikToken, eta aspaldixon beti, tarotista piztiz, a ver, Carolina, le voy a decir lo que le va a pasar este año nuevo. Bueno, total, agertzate, eta tarotista danak koinziditzen dabe. Ta? Zein da zure etorkizuna? Todos los pistis solteros estén atentos este nuevo año. Pertsona bat esatuko gule. Pertsona garrantzitsu bat oso klabi izango dana gure bizitzetan aurtengo hilabete honetan esatuko gule. Ordu nerviosa. Baina erromantiko moduan, Ez da zehazten. laguntasuna... Pertsona klabe bat. Osea, pertsona bat importanti izango dana gure bizitza osun zier esautuko gule. Bueno, eske hori oso generikoa da, ez? Osea, Ja, ez hombre, dakit claro. da. Bai, baina, klaro, tarotista danak hori esaten dabe, beti kartetan, beti persona importante. Alare, persona solteras esaten badu, ja, ontzat ematen Ja, ari da, igual bai. pareji. Igual bai. dakit, bueno. Ez dakit, bueno. Bueno, hori da, malen, egunen batean solterixai agur esan barko zaio, Ai, jo, momentuz igual ez da bai. Ja, berriro ere esaten, soltera gaude. Ai, aizu zube soltera, za? Bai. Amo, Bai, ondino, momentuz. bai, Ondino, bai. Entzularen galdera, Entzularen galdera. olaiei buruz ez dugu ezer esan, olai entziarte gura izti, barriro dator guana eguneratzaz, ze paso doan honetan urtitan, ze olaia egozan, oindala 2 urte? Edo bat, 2. Bi. Akortana konta euskule deskantzo bat bibala, boom hori eta gero, ze lehenengo hasierako boom hori eukiban, eta Deskonektatu, konektatzeko. hori da, badakizu. hori da, eta gaur eguneratu ingoa. Bai, hori da. Aber lagun artin zelan gau esan, gu, Hori da. bera zelan dauen, bere musiki, bera, Hori da. zerrautxa. That's it. Bueno, So- zerrautxa eta orain atera duzura izeneko lana. Ez dakit deitzen zaion EPA... Galetuko EPA, diogu aitare, single. porque, osea, nik aztea irratean lan eginda jakin barko nuke, baina asko dariatzen aizen da singela, zein da EPA, EP. zein da albuma, zein da diska. Mira, txika, Ja. jazta. Osea, Esan deixela, berak Bai. hori da erretzena. zura izeneko lan atera du, eta tartean Rita adibidez, eta, bale, Rita izeneko kantua, eta, Vale. Aste honetako galdera, ilusio berezia egiten dit, zelenengo aldiz, Ah, nire bai? kuadrillako Irantzu eta Maider, Ez da jakin zure kuadriako izan. bai, Ah, vale. kuadrilla parte hartzen lehenengo aldiz podcast honetan, lagunak. Porque orain arte, beti, Malen, zure Ja, nire ingurukuk, kuadrilla oso paso da. Claro, nireak oraindik ez. Creo, bueno, guabok eta lagunakoa izan ditugu, Guabo, zinku, mitikizimu. lierri zinku eta. Zinku. Baina Irantzu eta Maider hause da, galdera. Aste honetako galdera hau da. Kaka egiten duzuenean, ipurdia esedite duzutik garbitzen duzue. Irantzu eta Maider! Irantzu eta Maider, mosutxuan nire partez nik ondino zaitxuetela esautzen, edo bai. Ez. Arpeiz, Ez, laskaon, ez. Vale. Esango nuke ez. Ondino ez dugu koinzidu Irantzu eta Maider, baina jakin karnabaletan altzazure jungo nazela, zik ezautuko garela. Hori da, laster, de hecho. Laster. Laster esatuko bai, zaitxuen. karnabalak. Galderi, ze galdera da hau. Nik ez nire zer esan, Osea, badakitela oso ni galdera hau, Bai? Oso zu. nik egingo nuken galdera da, baina haiek bota zuten. Osea, Ze galdera da hau, Kariz. Bueno, sin Niretzako más. interesantea da, Bai, interesantea. Asko definitzen du pertsona... Asko definiduko dago laia galdera horrek. Bai. Ikusiko goa ber zer antzuten da ben. Orduan, honen ostin listo aitzi egiturarekin jarraitu behar dugu. Jarraituko dugu eta orono goaz gero. Hori da. Egiturarekin jarraituko dugu.
Ibili adi argi berarekin guk eman dugu abisua. Oronozetik arin dator, azkenean saltzea lortu ezuen potxoka gainean. Bera da gure bildoz favoritoa, hori da egia, eta bere barrena maite baduzu ezazu ukitu. Artista, abeslaria, musikaria, puta ama ere bai. Benetan zabizeko rabean izango da suabe, baina gustora. Denak begira ditugu like, paso emango diogu Olaia Intziarteri! DBH-ko aurkezpentsoa, bai, esan dezakezu. Ongi, baina, hartu duzu tarte bat hori egiten osake. Bueno, eski gidoilari langileak ditugu. Claro, lantalde hontan. Osea, gora gidoilaria. Claro, gora. 360 enpresa duzu, ez? Efectivamente, bai, dena guk. Bueno, ongi etorri Olaia. Ongi etorri bigarren ez esango gu. Bigarren ez egia. atozelako benetan zabiza. mila esker. Zuri, Ke guai. koño, etortzearren. Olaia, akordetana atal hortan, egozinela pixkat kontetan, boom itzela eukizen dule, guk boom hortan sartu ginen gaztean, derrepente Olaia Intziarteleko anetan ikusten gendule, eta hori eta gero deskantzo bat hartu zen dule, hori konten Bai, egozinen, pentsot. bai. Deskantzu, zelako biherrezku zan, norberan burutopetako... Ez dakit gero ze pasau zan, ze bi urtetan ezka egon, baina ze aldatu da zure bizitzan, edo zein da eguneraketa barrixe? Osea, ez dut horitzen, noizago nintzen azkeneko aldiz hemen, baina igual 23, Izanik, 24 tarte hortan, uste dut, bueno, pues, deus, osea, pasaturen pixke bat fase hori, eta fase horretan egin nituen gauzak edo sortzen saiatu nintzen uniberso hori, pues, saiatu nintzen bihurtzen disko batean. Diskoa kaleratu genuen urte honetako urtarrilaren 12an. Urte bat ja bete behar du zerrautxak? Bai. Ostra, benetan, ja. Bai. Ostia, ematen du. Barri Bueno, xintxaten. neri iruditzen zait pasatu direla inbertze gauza, baina egia da, bai, ezaki sentsazio hori da, ordun deus hasi ginen martxoan jotzen, bira berriarekin, zerrautzaren biderarekin, eta orain dela gutxi atera dugu EP txiki bat, dela Zura, eta biltzen ditu 3 kantu, eta da, pixka bat, argi gehiagoren bila edo idatzitako zera EP bat, eta baino arbola edo beretik deitzen dion nik. Vale. Erro beretik dator, zerrautzaren erro berak ditu, baina egia da, pues bueno, adar honetan, saiatu naizela pixka bat hori ez, bilatzen argi hori beraz. Baina zeu zelan za? Ni Zelan nago sentitzen za? fase horretan, zeinetan saiatzen nabilen argia bilatzen, eta uste dut esperantza badudala, eta esperantza edukitzea edo ez edukitzea da nik uste dut neri personalki bizitza pues haunitz kanbiatzen hauen zerbait. Osea, baldintzatzen ditu asko esperantza kontuak. Espaldin maut esperantzarik orokorrean eskeztu zu helduleku bat, edo zuzu... Eta batean egun batean ailegatzen da esperantza hori, eta ikusten duzu argi pixke bat, erten duzu, igual hemendik. Eta momentu hortan nago, así que, bueno, saiatzen ere bai gauzak egiten alik eta hobekien eta pixken nire neurrira edo, eta errandezaketaren izela disfrutatzen eta topatzen modu berriak gauzak egiteko, borrokatu behar da unitz ere bai, baino ongi horretan, mantxo. Esperantzarena superinteresgarri irutzen zait, jakin nahi dut zuk zure esperantzak ze aurpegi daukan, edo Ja. zertan oinarritzen da zure esperantza. Nundik Ja. dator? Eske ez dakit. Nik uste dut gorputza behar dituela pasatu fase batzuk, eta baldin badago kasu honetan depresio fase batean. Eta hau, egia da beti, nik uste dut jendea kontatzen dituela, edo kontatzen ditugula gauzak, en plan, gerora, ez? Pues igual, depresio Bai. bat pasa dut, eta Ja. ja utzi dut atzean, eta ez du deus ikusteko hori narekin, ez du zentzurik, izakiak gara, eta denak du poso bat gugan, eta devoluzio bat, orduan, sentitzen dut, inoiz ez naizela atera, edo Desprenditu depresio horretatik, nik medikazioekin segitzen dut, eta ez dut, eta beti baditut, pues igual rekaida batzuk, edo dena delakoa, eta segitzen du izaten zaila, de hecho, ni nago egunero, Txarto. test de autismo, Benetan. Eta ze bat zuzu Baina egiten, test de autismo? tipo, Ja. Google galdetu behar, chat Baina GPT psikologoa galdetu zabiz? beharrean. O ez? Bai. Psikologoa zabiz. Bai, Orduan bai. horre raiada danok? Pues, a ber, egia da, nire psikologak erraten didala ez. Baina ni aldi berean
naiz super rola erraten da hipokondriaka edo Bai, movida hau. hipokondriaka. Eta gero hortaz aparte, iruditzen zait, disimulatzen dutela superrongi, zertaz nire bizi guztia, oinarritu dut disimulatzean nire zinegonak, orduan, iruditzen zait, igual bere ere ez dela sobera kostiente, bakizu joaten zela medikura eta erraten diozula, badut mina hemen, eta erraten dizu, ibuprofeno, eta jazta. Ta, listo. Eta zoteratzen zara pensatzen, tio, eske, ez daki, osea, non atera du karrera, badut min bizia fijo. Ja, tal cual. Ulertzen, orduan, Bai. naiz pixket eskola hortakoa, eta orduan nire sentsazioa da, como, M. dela nire psikologa, M. eske, nik uste dut bai, ez eta erraten dit, ja, baina aldi berean zer nahi duzu, imagina, depende ze tokitara joaten zaren, Bai. diagnostikoa ematen dizute edo, ez, osea, eske da, ere bai oso, bueno, badire proba batzuk, Batzutan baino. ez dut zuen boten diagnostiku. Osea, Eran erran nahi dut batzundako... izango bazine mongotzuela, ez? Bai, baina erran nahi dut, adibidez, batzundako baduzu Ja. depresio bat, edo ez duzu, eta batzun, akaso marra batzuk dire, Ja. marra batzuk eta bertze Ja. batzundako dire bertze batzuk. Claro. Orduan, bueno, kasu hauetan ezakitxo era ongi nola den, imaginatzen badirela proba batzuk, baina ere bai, bueno, osea, gaude pixkat, Ambigotasuna Bai. dago, bai, eta sobrediagnostikoaren garaian gaude, baita ere, orduan, bueno, eta orduan erraten dit, eske, erraten baldin badizute baietz adibidez zein baruzu medikatu hartzara, pues, seguramente ez. Orduan, zertako nahi duzu. Zertarako nahi duzu jakin. Ja. Eta niretako da, Lasaitzeko igual. Esperanza. niretzat da, errateko jendeai, ulertzen alduzu favorez, igual lan ontarezi naizela joan, nagolako de mental breakdance, adibidez. Ja. Eta baldin baduzu diagnostiko bat edo behintzat jendeak Bai. hori Balira behar huitxe du zaitxu. edo. Justifikatuta dago. Hori. Bai. Eta batzutan pentsatzen dut, baina, a ver, sin más. Osea, M. Karaten hau ez. M. Pero, musu bat hemendik bai, edo punto hori. musu bat, eske, eta munduko berena, egia da. Baina hola, ja, zuk honetan bi urtitan gauza asko izatzezu ezetz edo egoera asko itxizuz zure egoera mentala gaitxik. Bai. Bai. Pila, osea, bai. Osea, ez dut sartu kriston putzuan esplikatzen gauzak, baina bai, osea, bizitza mugatzen dizu pila bat, baina personala ere bai, ez laborala. Ja. Baizik eta, kasik de hecho gehiago personala. Bueno, kasi, gehiago Bai, personala. Gehiena. Bai, gehiago. Ja. Eta horren aurrin, tresna batzuk garatuzuz edo garatzen ikesizuz edo argitxasun pixkat esaskuzu basau esla ikusten. Bai, joten zara ikasten mantxo, baina da zaila, eske mundu enten da dena inbortitza rato guzian, ez? Zutzako honek erlazio eduke musikian munduaz? Bai, osea, zuzenki. Bai, Bai. Osea, oso mundu zaila da, eta horretaz aparte, sormenak eta mundu emozionala eta zu nola zauden, eta dago zuzenki lotua, beraz. Ja. Bai. Irutu zait momentu batean zuzinela M. Bai, osea, en plan, super psikologo batek egingo luken galdera, igual, bai, gustatu zait. Nik galdetu nahi dizu nolaia zuk, lehen esperantza aipatu duzu, nik ere galdetu dizut, badagoela, zu oinarritzaren zara zerbaitetan lasaitasuna lortzeko edo tipo horoskopoa? Edo... Tarotista. Ez, osea, nahi nuk erosiko dut baraja banduz baita, baina ez pentsa. Bai, Pegatzen neupen dizu. nahi kartak erosi. Bai, Bueno, bai. Ikusteko etorkizuna bertzer. Bai, bueno. A ver, Sin laguntzen más. pixkat. A ber, bai, eta naiz de brujas, eta hola batzutan, Vale. de repente baino, oia da pizket, como, oia nagolaik kuku channel, behar dut helduleku bat, eta de repente, bueno, ya, eske, 15. mendean, ezakitze, movida horiek. Nire birra mona. Bai, hori. Ia, Eta gustatzen zezkite, movida energetikoak, generazionalak, eta historia horiek ere bai, baino bertzenaz, eske lasaitzeko, Ja. Jentik esan dau yoga, musiki entzun, me pongo negra. kirola egin. Erten hauzu iteko arnasketak eta jartzen naizu urduri. Adibidez. Bai, nire gustatzen zait, olaia. Bai, ze badakit inbarra dituztela arnasketak nagolako urduri eta beraz da, como, eske, ari naiz hau egiten, ze Nagolako badut, txarto. karo. Eta orduan da bukle bat, Bai. porque urduriago jartzen zaitu horrek, Bai. eta... Niretzatak gehiago askatzea. Ja. Ateratzea, tipo, hankatatiko, eskutatik edo, orai hasi niz egiten dantza. Ze dantza mota? Osea, nik nire etxen, egia da zibar naizela como klasetan, baina tipo, como ateratzeko, Bai. eske hartzen niz ez dudala kontzientzia korporalik kasi. Ez? Orduan, ez... Ikusetxun nik zu dantzan.
Noiz ikusi duzu? Ikusi Uste, zaitut gehiegi. zu dantzan, ura bere bidean enaurek urtin, olatza sasako, ez? Ez Edo dut bai, uste, ez? Osea, Ai, ba, juergasen recuerdo nauzu que- ikusi seguro. Ez dut Ez, ez, uste. ez. Zara, palito? Juergan ez. Palito zara? Ez, ura Juergan. bere bidean Ez, eske naiz ateratzen. Atera zarenean, Ah. atera bazara sekula? Ez palito ez, baina erran nahi dut ez Zera, naiz, mitiko hau. naiz la koreografia. Zuri te pega burua mugitzea. Tipo, hola? Zakit, eske ez naiz ateratzen, eta ateratzen baldin naiz normalen egoten naiz bastante... Nik uste dut bastante mozkorra eta egiten como... Gehiago igual jendearekin... Sozializazio. Bai, Sozializazio. como edo solasean Ja. edo gauza raro, ezakit. Ja. Bai, ezakit. Por Ezakit. cierto, Hannah Montana nik isa itxetu bigu, Bai, Hannah Montana nik ise precioso da, Hannah Montana eta Kanada. precioso da. Eta Kanada, ze Kanada tidatorreri nik isoi. Bai. Erosiutango bigarren eskuko denda batean. Segiz ma balio, zuen bainotzen garestia. Eta badu zera, hau da zertifikau. Official. Ofiziala. Official. Hannah Montana t-shirt. Claro. Pues ongi handik. Montreal eza munduko tokirik ederrena. Ez, Ez. fotoak eta oso guaiak, no? Sobrevalorauta. Bai, baina fotok beti dire guaiak. Ja, bueno, baina Beti dire guaiago fotoak. Bai, existitzen da, baina osea, onginen lehenengo egunean ematen buelta haundi bat iritik, oinez, eta baziren, pues, zonaldetxoak bezala, auzotxoak bezala guaiz. Igual batek iduruzen Nueva Yorkeko auzo bat, Vale. etxe, pues, tipiko etxe bajo, hiek 3 pisokoak olako eskalera metaliko bat, Bai. marroiak eta Bai. rollo hau. Como conocía vuestra madre eta Vale. movida hau. Eta batean, Parisko zean justo balde frantsesa da. Ez que frantzez ez hitz egiten da hor Kanada. Bai. Niola gutxi enteratu nintzen. Bai. Orduan, pues badire hori ez, batean arkitektura parisinoarekin, oza, badago Notre Dame bat, Bai. fake Notre Dame bat. Erre ez dena. Fake Notre Ez, Dame. eta ere bai obretan dago, ez dakiten performanceagatik edo ez. Modan dago, hori. Eta de repente, pues, edifizio batzuk, en plan, pues, sotolezkairu iruñeko. Ez dakit, oza, ez duela deus ikustik hori, da, como, joder. Qué guai. Pegote batzuk de repente, eta zikina, osea, Bai, como... zikina. Kau, iritsi ginen, eta denazagun, pues, elurtua, hola, ai, ideal, elurra, azten da zikintzen segiduan, eta batean ikusten Gana marroie. McDonald'seko, pues, zera, mierda, Guau, ezakitze, Justo Bueno. aurrekoan pentsatu nuen, altxasun elurra egin, bueno, altxasun eta leku askotan, baina altxasun elurra egin zuen, eta akordatu nintzen, elurra dagoenean, eta alako batean txakur batek kaka egiten duenean, elurra gainean, Zeitxozu. ez hori da super gogorra, ematen du nazka bat horrek, Karo, baina zeitxozu. Ze batuen bida, baina igual... Bueno, aldozu bat, Batu, igual. batu. Aldozu batu. ez dakit ze basan dudan hau, eta ez dakit zeba Ja. akordatu nintzen egun hortan. Ja. Cambiamos tema. Eta ez dakit ze basauten nik elurretan ezin dela kaka bat. Batu zuen Osea, kakak, mesedez. osea, sin más. Bueno, total. Zaten hoga? Ni Ah. galdera. Vale, Zer, honekin zer galdetu. ikusia zeukan? Ez dakit ja, galdetu. Kanadarekin. Galdetu, ez. Porque aldatu behar du tema, eh? Ez, Vale. aldatu. Momentu hontan, zertan zabiltza Hori urtarrila azken da. proiektua. Urtarrila da. Ah, por cierto, guize garela lehenenguk, Ai, bai! vinilo hau eukitzen. Eskerrik asko ondo. laia. Gu gara privilegiatuak. Bai, Bai. lehenengo bixe. Oso ondo. Bai, deus horrekin gaude eta bukatu berri dugu, pues, 3 antzokien pues, data Bai. berezi horiek, Victoria Eugeniakoa azkena izanik. Nola joan dira? Super ondo. Super ondo. Bai, Ez ditu egin oraindik. Osea, claro, urtarrian bai. Vale. Jode. Egin dut abendun realistikoki daukazu, bat egin dut. Vale, ez? Iruñeko egin dut. Iruñakoa bai. Eta abendun daukazu besti, ez? Abendun 17an Bilbon Campos Elíseos eta 27an Victoria Eugenia Donosti. Lehenengo Vale. aldiz, areto hauetan, antzoki hauetan jotzen, edo Bai, kantatzen. bai, lehenengo aldiz. Fuerte, eh? Bai. Eta zelan bizi Bai. zetozu zuk hori? Osa, ansiadi mototzu, ondo boteza, Bai. ansiadi mototzu. Bai, osea, nik uste Iruñekoa behin kenduta lasaitasuna dela bertze bat, baino, osea, eske prestakuntza izan da super luzea. Ja. Orduan, bai, eta tokiak, pues, dire bereziak, nahi duzu zerbait berezia prestatu, aldi berean, pues hori ez, Iruñan ginen 50 persona, eta bueno, denetan, 50 persona. Ekipo handiozu lantaldean. Karo, ekipoa, gehi kolaboraketak, Bai. gehi koro guzia, Bai. gehi biolin joleak, esakitze, orduan, bai, da jende haunitz eta nahi duzu mundu guzia ongi egotea, eta
naiz eta ardurak delegatzen dituzun, ekipoko Claro. bertze jende batengan, beti da, como, ostras, pendiente zaude, bazpada, eta... Osa, danan pendiente gotezatzen nahi barik. Bai. Nik nedu jendea gote ongi, eta Ja. orduan pos hori. Baino Donostikoa egin dugu, grabatu, osake igual ikusiko duzuen osbait. Bale, Bai. bale, oso ondo. Bai, Ni kuriosia ideuket, olako egun handi bat, baina horretik, zelan egoteza, o zelan kudatzozuz nerbixuko, zelan daro iezu? Ze, ez dakit, osea, presiño asko da? bai, asko da, nik uste dut autodefentsarako gorputzak egiten duena da tira a muerte erraten dena, eta gero ja gerokoak, ez? Orduan, urrengo egunean bai, ni behintzat egoten naizela kao, Hola, Bai, Baterixa bajoia. sozialik ez. bai, osea, Iruñan adibidez kontzertua egin, bukatu, eta aregin elkarbe sarkatzen jendeak, eta nire buruan ja hasi zen kristo muruko mina golpez. Eta zen, karo, eguneko tensio guztiak, pues, angilen goizeko ameketatik edo, eguneko tensio guztiak, pues, disparatzen zaizkizulako hor, ez? Baina gorputza listua da, orduan badaki tiratzen, badaki egiten kontzertu bat zinetan, igual ateratzen zaren dardarka, baina gero gaizara Claro. aurrera ateratzeko eta... Baina, bueno, niri behintzat kostatzen zaik gehiago emozionalki gero. Ze aurretik da gehiago hemendik eta da gehiago, hostia, pues ansiedadea dut edo dena delakoa, baina tiratzen duzu, ez? Da kuriosoa hori. Eta etxekuk eta zezatot oslan, o babeste zaitxue, laguntze zaitxue, o tipo zer? Bai, etorri ziren familitik pila bat, lagunak baita ere, osea, pasada bat da zentzu horretan, sentitzen nahi superprivilegiatua, ze badago jende pila bat zeinari, pues, berezik igual etxekoek eta igual ez dioten gehiegi laguntzen eta jo, kontzertu ontare etorri zen amatxita dena, laro eta piko urteekin, bai, bere sonotonekin eta dena. Me encanta. Eta nitzen superkezkata, ez dut ikustekorik, baina superkezkata zen ere vestidua zen rollo, vestidito, en plan, vestidito. Esango dit zerbait, amonak. Eta tapatzen zean ipurdia, baina justiko. Lo pasa nik azpiti banituela galtxa motxak bezala vestidoarenak, eta banakin etxitzea dela ikusi behar deus. Menia raiatu, en plan, hostias. Zer amar... Neri ez, neri vale. errantzian. Eta oroitzen zara letra guzioietaz, hori izan zera matxinoen reviewua. Bueno, oso ondo. Baina nire izebari erran omentzion kontzertu eta gero errantzion. Jo, vestidua luzesko. Me encanta. Qué tía. Así que, oixe, bentzion erran deus. Ostra, oso ona, Oso ona komentarixu. Eta zuri Olaia, azken galdera bat beze, jakinaiko nuke artista, musikari sortzaile moduan, zer da gehien disfrutatzen duzuna? Egongo dira gauza asko, noski. Bai. Baina hola zerbait burura etortzen zaizuna? Nik uste adrenalina gehien ematen didana Bai, ez. den ja estudioan grabatzen eta bereziki ja forma bat doaienean hartzen gauza, igual jartzen naizenean Josurekin eta bion artean gaude erraten, bale, hemen hau, eta hola, ez egiz, eta soinu hau ezakin nola, eta como... nik Ja. ezakin manejatzen, ez, programak eta... De hecho, hori da nire urrengo urterako etxeko lan nagusia hori dut. El burutxo. Bai, baino... pues hori ez, gustatzen pila bat erratea. Josu, hau, hemen, eta izan behar du, hola. Vale. Eta, osea, como... Izaten Mari Mandona, momentu hori, eta zeinetan... Qué guai. Hori da, karo, ze Josuk badaki, como, ja, egiten nik eskatzen dio dana, eta, a ber, más o menos kontrolatzen dut Zabaki zure zeiden, gustuko, eta, bai. bai, eta más o menos, pues, nahi ikusten, zeiden egiten, eta nola, eta orduan erraten, a ber, pintxatu hemen, eta zakitzeta, osea, hori bai, zakidena da manejatzen maia eta ordenadoria. Qué guai. Baina, eta momentu hori dago, guai, tipo, badu idea bat super garbi, eta orduan erraten dit Josuri, eta berak eramatea hori aurrera ezakitze eta bion artean hor... Nik uste dut hori dela adrenalina gehien ematen didan gauza, tipo, Ke ja, guai. jostatzea bezala. Claro. Eta gero, obviamente, beti badire momentu batzuk zeinetan erraten duzu, ostia, hau. Baina dire oso nozbeinkakoak, ez? Ez que nik uste profesio horrek emototzu ezela bai momento batzuk, beste edozein profesio eukitxe ez tozuzenak eukiko. Ez. Estenarixo bat aigo eta pilo bat jente zuk eindeko kanta bat entzuten egoti, hori zeu edaukezue. Hori ikestan adrenalina izen bida bai. Bai, da zaila pixketu ubikatzeko hori. Eta nik uste dut ere bai dela autodefensagatik edo disoziazio punto batetik, ametsaran gurenekin eta idoiarekin
eta Areta Senosianekin Iruñan solasten genuen. Justu hor kamerinoetan arte ginen, jo, eske hau ez da berriz pasatuko, eta batean sentsazioa da, como, ametsak erraten zuen, jo, eske gainiz etxera joateko eta jartzeko egiten munduko gauzarik arrontena, eta como, pasatu dena oso guaia da, Claro. eta baino, karo, burua da hain zera ez, pues badaia ja bertze fase batera, eta orduan kokatzea momentuan da zaila, joaten da como mantxo hori asentatzen igual gorputzan edo ez, hori da pixket, Ja. da raroa. Prozesatzea. Bai. Azken galdereita bat, beze. Neupe bai. Beze. Vale, venga, ba, gero jarraitxukeu. Vale. Elkarrizketi amaitxukeu. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den Bueno, robot. buelta uga, eta olaia, zuk ondo ezagutzen duzu Arrosali, ez? Bai, uste dut baietz. Bai. Bueno, ez dakit norden oraindik, eh? Ba, da, Itxain, miko eh? robota hitz egin. Bai, hori Izan bai. genuen zurekin, ez? Bai. Vale. Pasako dixo bildu ustez. Olita kaixo olaita zer moduz zaude. Ni edarto baten, zeu etorri zazelako matxi. Zeu zan neure bisotzeko lori, neure tesoru, neure odola, neure gorputze, neure dana, neure diosiflai. Beatu zelaik duzen. Bueno, gaurkoan, abeslari batekarri dugula, aprobetxatuta, eta gezurrak ondo esaten dituzuela jakinda. Klaketa egitea pentsatu dut. Zer iruditzen Sunu aplikazioarekin kanta bat egiten baduzue eta olaiak egindakoa dela esan? Entzuleek dena sinestuko dute uaja jaja jajaretan nik barre egingo dut. Ondo pasatu maspasitas eta eskereik asko Arrosaliren erreinu kristalinora bidaiatzeagatik. Aguretau pasak, iko di todosa abordo, iu, ere, ondarruko lasune fly, zapato azule jueu. Agur. Hau pasakiko hoi todos a bordo. Perfecto. Igual Hannah Montana gaitxik izan da. Pues igual bai. Batek daki. Vale, Klaketa bat eskatu du. Klaketa da... Bai. Ala ditzen zen zu zeundenean ere bai? Uste dut bai. Bai, baietz. holan Bai, ditze esan, uste beti bai, ditxu izen dolan. Bai. Vale. Hori baziratik, bale, ordun, denboraldi hontan gugana batudan entzulen bat bada, ez dakixena zer dan klaketa, guzur bat kontaukogu, eta hori guzurra izango da, Suno aplikazioa zeigun kanta bat, esango gu olaiak izkule guri, da benetan zabizi dedikauteko kanta bat, eta guk hau, oinazikoa aktinein eta kontetan, eta gero sare sozialeta igokogu guzur hori, Hori da. komprimituta, Oso eta ondo. moztuta, Hori eta da. entzulik sinestingo da, betiko mon. Bueno, a ver... Sinestu izen dabe haitzi, sinestu izen dabe, zunek bifurkazini bala, sinestu Ja, izen dabe... baina kasu honetan Ja, kantuan ez da olaiaren ahotsa, eta oso berezia da olaiaren ahotsa. Osea, eta honek ia bat... Baina itxura ia pixka batek dauke, egin du. segun ze partetan, Bai? Segun Kurioso. ze partetan. Bat, Ja, beldurra ematen nien. 2.03 minututik aurrera, Bai? 3 segundutan zara zutia. Bai. Bas a flipa. Bueno, igual zu Beldurra, diozu, eh? buak! Vale. Hostia. Bale, aktine preparau bigu baina. Vale. Osea, hasi genke azken proiektuak hau beste, eta igual, hasi zen kezu zaten jo, neskak sorpresatxo bat bekarritzuet, ze bigarren ez datorrona, eta azken proiektu honen barrun kanta bat egiot. Vale, Delako tipo... Bueno, zu pentsau, Baina proiektun barrun no es creíble. Ez, proiektuan barrun igual ez. En plan, atzo jakinda honaren torrela oparitxo bat egin nahi Vale, dizuen. bai, eta- creíble hau da. Ya está. Creíble hau da. Bai, vale. Ados. Ok, Hasi barriro. Hala, vale. Esan zen iguno, que malak soy, tío, sin A ver, ez, Que ez, no, venga, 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 malísima. venga, hasi, venga, Vale. ya. Olaia esazu, erregalo bat ekarrizkuzule. Ai, egia da! Ez da regalo fisikoa, eh? Vale. Idatzi diguzu poema bat, Poem- izar bat erosi zoze- diguzu... Aurkezpen originala izugutzako. A ber, da bigarren aldia hemen nagona, orduan pentsatu nuen, bale, bigarren aldia denez, ja konsideratzen naiz gold invite. Basa gol. Noski Gold. baietz. Basa. Eta orduan pentsatu dut, ostras, baldin manaiz ja gold eskertzeko edo zui bueltan, pues, inbarget zerbait, inbarget talia bat, Vale. eta orduen... Gazta tarta bat. Atzo, egon nintzen hasi nintzen gitarrak esakize, jarri nintzen ordenadorean, eta egin nuen movida bat. Eta Broma. pentsatu nuen egitea kantu hori, dedikatzea benetan zabizi. Bai Ai, zera. ama, no me jo, lo Eta, creo. eta edukitzea zuek sintonia bezala. Benetan zabiz lehenengo kanti izango litzake. Broma izango da. Bai. Ai. Osea, programak oraintxe bertan dauka sintonia bat, Hau ofiziala izango da geroz, osea, sintonixamo nipiniko gu. hau fuertea da. Ze guk hemen esan izan dugu sekula behar Nahi dugu gendule, kanta bat. claro. Osea, guk Horregatik. eskatu gabe,
Bai. Zauta bat eizkue. Ostras, Olaia. Nahi duzu, vale, jarriko dizut, vale, puska bat. Ai, entzun dezakegu. Pixka bat hemen ja presa. Vale, eta itxoin, tema eskubideak eta, osea, posible da... Hori gero solastuko gara. Vale. Osea, diot, ez, porque Vale. igual ezin da reproduzir... Bueno, zuk Vale. ja esaten baduzu. Gero Batzeraz muteatuko zuen. Vale, da, listo. Vale, venga, Vale. ya está. Ai, urduri nago, Venga, jarriko dut. Guri buruz da kanti. Me encanta. Rollo vals. Buah. Orlanda dago, Olaia, kriston... Gauza, eta egun baten ingo zu daukezu talento bat, Olaia. Baina da inspirazioa etortzen malin bada, hola. Ostras. Bidali WhatsApp. Bidaliko dizuet. Gustatu zaizue, estribilloa. Jo bat, ni flipetan anegue. Ez que, aizi. Zenbat denbora eman dizu honek? Ez que Inoz niri pasatzen tozpe zait, kanta azte batekin. bali manez konposatzen, daudela bi aukera. Edo puska bat edukita idea batekin pila bat egotea hor trabatua, edo kolpez ateratzea kantu oso bat. Eta atzo izan zen kasu hori. Tia, baina ez gara ni importantea. Ez, benetan sabiz hor kantan eta de repente Ai, estribillita. pues ez dakit, pues etorri zitzaidan, eta ya Ai, está. ama, Olaia, Jesus. jo, monisimi. Eskerrik asko. Doble apagatu Zuei. beharko diogu, orduan. Hombre, oin pagau bitzeu, Oso. eta gol, benetan, gol. Gol. Ai, ama. Gero eta zita bat eman eta etxera. Barakin den oparia, oso ondo. Bueno, eskerrik asko, Olaia. Zuei. El final ha quedado Gauza bat, oso kreible gatu da, Hostias, ni egon dire jarri dut aurpegi bat de, hostias, que miedo, Ke miedo, Badu antza, Olaia, keston itxuri uki dauzera. Baina, esun hori ezen ion Hasiera eskatu bai, Olaiaren ahotsa jartzeko, no? Ah, bai. Esango dugu, hemendik ez dugu esan nahi, ba, ia bitartez egindako piezak eta ondo daudenik, eta... Ez, hau da, broma jakin Broma bat, momento jakin baten Hori da. erabiligune, eta listo, osea, abeslaritxek sozetako daz. Hori da. Baina egin dute gauza bat oso ondo dagoela, lege bat atera dute, Lege bat atera dute, dio Ianek, ezin duzula, ezin duzula, iak sortutako abesti bati, copyrighta jarri, vale, Orduan, bueno, Ah, bueno. entiendo. Ja, hori, Ja. pentsatzuz Ja. mantxo joanen direla regulatzen. Gauza, hau. Ostra, eski ia zer lasen dauteko dana esposu reguletan, hau Bai, bai. abiadura oso askar baten Bai, doia. bai, bai. Uf, Bai. Baina hola jaintzi arte bera bezalakorik ez, osea, esango dugu. ez. Osea, esan nahi Ez. dut, oso zaila da. A ber, eta iak ez igaitxule bez... Ezin, Erreemplazatu. ez. Iak ezin dau izen pertsoni. Iak ezin ditu bat 50 neurtu. Ezin du. A que no puede. Hori Eta egia ezin du da. ez da ere bat irrogeita marne gurtu. A que no. 70 zu anda guapa. ¿Cómo Ya te no? gustaría. Perdona. 1,70? Claro. Figura sos guapa. Bi buru, idale, bi buruekin. Buru, bitxu. Hori gezurra da. Eta- Bat eta erdi. Bat eta erdi. Edo igual biterdi, Bai, hostiak, zizara zu orain jirafa. Da, zeusa nomu. Zeusen hau. Qué bueno, vale. Bueno, bueltan, entrevistaren bigarren partera goaz. Zer diogu? Zer diozu? Bueno, Olaia, entrevistaren bigarren partean sartu gara, eta hemen hitz egin behar dugu zaurgarria izateaz. Zergatik? Ez dakit. Vale. Zerbait egin behar dugun horren inguruan. Ez, bueno, gai potolo bada eta gai honetatik beti urtean adartxo diferentik erute gaitxuena gai diferentita, bizitzako esparro diferentita, musika, gure mundure, ez Baina dakit. nahi dugu apur bat, oza, en plan random. Oza, Bai. ez tipo, A ber, zaurgarri nahi. Izeleike, random, izeleike, zoze potolu zaurgarri eitxe gaitxuen egoerak. Izeleike munduko txorra handixena, edo izeleike zoze superintensu. Total, Ja, Orduan, total. vale. Ni sentitzen naiz super zaurgarri. zuaziko za. Bai, Zetan. es por romper el hielo. Ah, sí? Vale, ja, eske, a ber, ja. Hemen ateratzen zaizkian hileak. Bai. Ateratzen zaizkit hile batzuk. Bai. Baina Pero que asko. puedes fliparre. Holan, tireka din da eruteko lez. Tireka, hola, esku osorekin tiratu dezakezu nahi benetan. Nire abuelari berdin ateratzen zaizkio. A ber, ni no Sí, sin behin, baina... sin más, Baina ez? zer dire Luziak edo Luzeak, lodiak. lodiak, beltzak, Rizu. de hecho ni rubia naiz, bueno, rizu. Nik ere mija. hemen edukitzen ditute, beltzak. Ja. Bat eta bi beti. Bi Eta- bakarrik. Bai. Lagun bati ateratzen zaio hile bat kopetan, baina en plan, Eh? segundu Bai, zera. batetik bestera. Osea, gaude imaginatu, hor, Bai, zera. horrela,
ez dauka hierik. Bai, zera, Ematen ez. duzu vuelta eta de repente dauka. A ver, aizi hori ez da... Bai. Baina hori ezin, imposible hori, kimikoki. Bakapop pasa zitzaion Aitanari? nagumbera, aitanari, hemen. Kriston ilajea. Barkatu, erranduzu Bakapop. Bai. Bakapop da aplikazio bat. Bai. Ah, vale. Aizalete horretaz, ez? Bakapop badut aplikazioan inmobila. Bai. Bueno, pues maite dutelako, o sea, pues animaliak egoteko ikustera, pues, a ver, pues igual hauntzak, de repente. Ai, me encantan. Ba, igual, a ver zenbatean dauden, hola. Erostosuz. Ez, baina nahi nuke eduki hauntzen bat. De hecho, nire osabak baditu eta nahi dizkiot erosi bi. Oso fuerte usaintzen dute, hola, ia. Ja, baina ez daude etxean, osea. Bai, enanak, Ai, enano, mire Enano. favoritu. Bai. Bai, oso ondo iruditzen zait, Bai. Bueno, Baina ez duzu erosi. ez. Vale. Ez, egonitzen begira zaldiak ezakitze. Zenbatean dago hauntz bat, momentu hontan? Pues ematin da, osea, eskeman da automati buruz gabizela. Osa, nahi dut bakapop saltzen dira. Bai, eske bakapop da ese rollo, Ja, Osea, ez. bakapopen duzu ekino, bovino, ezakitzen bat. Zea bobino. Marka bat. Eh, marka. ez, bakas. Zer? Behiak. Bueno, behiak eta Marka raza. derivaus, Bai. bai. Raza. Raza, ez, bovino da, tipo, especie bovina. Pues, sakura da canino. Bovino, Lehenengo Enekixen. bovino. Ai, ama, ovino, zezatozu. caprino. Zer, neupen ekixen. Osea, bobino da baka. Eta caprino de hauntz. Caprino cabra, karo. Eta adibidez, osea da, hain de ganaderas, Bai. ez duela, como, apartau de gatos. Osea, katua da, Gatuno, Gatuno. gatuno da. ez dago. Vale. Eta Osea, zaldiena ekino. Hori da. Eta zera Eta, geixa. deus, hori eta gero Hamsterrak eta olakuk ez, Ez, gauzak balio dizutenak etekin ekonomiko bat ateratzeko. Vale. Ganaderia. Gauzak, osea, Ganaderia, ese rollo, abeltzaintza. osea, Vale, hori da, nire ja. osabak sekula ez jarri, zakur baten izena, beti da perro. Pero uno. Perro, 1 a 10 euros, la unidad. Rollo da hori, nik badut, a ver, por la risa. Baina, gustatzen zaiterako ikasi nuen hori, aparte. Eta hor baduzu, pues, aperos, traktor ezakitzen bat, karro ezakitze. Wow, daukazu favoritatua zerbait? Ikusi ezakegu zure favoritoen lista, bakapopen. Oso duzu dela favoritorik, Vale. osea hor dute, telefona baino. Baina, tipo, razak eta, ulertu itxosu, horri buruz? Bai, bilatzen alduzu, pues, paint horse ezakitze, eta de repente, ai, Gipuzkoa, ofrezco paint horse para montas natural, montas? no mando semen, ta hola. No mando ¿Zer? semen, ¿Cómo no? la hostia. Bai. ¿Pero por qué no mandarías semen? Bueno, por lo que sea, pues le gusta. Ez dakit. ¿Por qué no quiere mandar? Ez dakit, edo ez duelako zera materialik, edo igual errexago egiten zaiolako monta natural, más fiable, ni zer dakitzen, ez dakit. Ostras. Garesti dago semena? Depende ze animalina, Bai, eta eh? Ze edadea. Ai, ama, nigatuna azoratute bobinoaz, Enekixen bobino. Vale, lehen zalantza izan dugu sarreran bakapopen inguruan Bai, izketan. barkatu zeba errandu ze Itxoin. bakapop? Une bat asteako lako aitana segundo batetik Vale, bestera. Aitana? goaz horra. Lan kuadriako bat. Bai, orain goaz horra. Zeitana. Aitana gore. Vale. Aitanax ez. Aitana. Vale, behiez ari garela, badago behien arraza mitikoa. Esan behien arrazak. Eske, ez zitzaidan lehen etortzen. Zeitz gauza bat, zaurgarri txasunei buruzko Bai, tarri koño, juridikoa. itxoin. Eske behitxe Itxoin. buruz beretan abaitxu bigu. Pues Frisona, Pireneika... Zer nahi duzu, West Highlandseko hiletsu horiek edo No, bakapiko vale. bai, hola marroitxua. Pireneika izaten alda, adibidez, edo... Bea, zoz ez da biztopetan ala? Bai, arraza, osea, behi horren arraza anuntzioan jarri zuten baka, no seke. Rubia gallega. Ez. Hemengoa. Bai, hemengoa da. A ber, hemengoa da... Espaldima da Pireneika izaten alda... Ai, ez zait atratzen. Behi gorrie, de toda la vida, baina ez zait atratzen izena. Hori da, eske ez dakit. Bueno, berdin du. Bueno. Gero begiratuko dut. Jode, tio, Berdin du. ze lotxa. Gure Ez zait dela ez ikusentzulei Lotxa, joder, seguramente ja bastante ez. esan duzu, no vendo semen y cosas, nik hori ez dakit. Gure ikusentzulei igual biri interesauko aquí bakapop. Ez pentsa, ganaderu asko kentzuten gaituzte. Bai? Bai. Ni harin sentitzen zaurgarria, ez naizelako oroitzen behi honen arrazaren izena. Te lo juro, hain maten lotxa, esketzeit ateratzen. Baina, zeba itxilotzi, olako exigenti za... Ose, ezin dugu beixen begiratu asuntuaz? Bai. Googleen Bai. momentu bat, tipo... A ber, Baka... raza euskaldun baka? Raza Navarra igual. Raza navarra...
Baka. Dago Pirenaika eta Blonda de Aquitania, Ah, coño. no. La betizu, pintxoste. Blonda venga. de Aquitania. Hostia, es que no la acordabatu barzara hortaz. Ze badakizu hainbeste Blonda. behien ninguna. Estoy flipando. Ja. Estudiatu nuen ganadería y asistencia en sanidad ni más. Bai. Hemen esan duzu? Bai. Ah, bai, vale. Igual bai. Ez que ikasi nuen, Ez du esan. ikasi nuen, nik hori entzuot, ikasi nuen, no seke. Zus. Bai, abeltzaintza eta eske euskaraz ezakin nola zen, gasa zen titulua. Gasa. Osa hori, nun izen duen, praizko no seken? Iruñan, txantrean, txantrea, bai. Praizko no seke ez da? Fraisoron. Hori Fraisko no. Amak, nire amak ikasituen fraisoron. Nekazaritza eskolan. Vale. Ulezikinaz nauenin, benetan ulezikinaz, zaurgarri sentitzena. Ja. Baina zeba, tipo... A ber, baina superficialki, Jendari importa zaio. Baina Bueno, superficialki. hileekin bezala, claro. Edo bestelan, hori da, zaurgarritxasune egoera superficial baten. Bestelan, sentitzen zaurgarri, sentitzen bot, ez totela enkajetan leko baten guztiz. Imaginau, sartzen azela leko eta lekoskanpo sentitzen azela. Ze danak igual dauezlako interesaute sosetan, eta ni ez. Edo dana dauezlako rollo baten, eta ni ez. Edo dana izlako ez dakitzer, eta ni ez. Egoera horretan igual, zaurgarri. Bai, hori normala da, ez? Osea, Bai. Bakizu jaten zarela gasolina botatzera toki batean zeinetan ez dakizun ongi nola doaien asuntoa. Batzutan Buah. dago aukera zu botatzeko eta gero, osea, botatzeko nahi adina eta gero pagatu. Ze Niretzat konkretua, me encanta. ez du zentzurik gainera, ze joan Ez. zaitezke, ez? Hoxe Bueno, da. batzutan hori da rolloa, bertze batzutan markatu behar duzu zenbat, bertze batzutan astentzara botatzen detortzen zaizu gasolinerakoa, eta eraten dizu, que ya le echo yo! Eta... Hori pasa biziatzu! Joder! Mitikoa, bai, bai, Ez txate pasa hori. Ay, que yo estoy para algo. estoy pa' algo, Ay, dicho bai. yo, ¿qué haces? Ai, bai, Sí, hori. Ostra, ba, estoy pa algo, ba, niri lehen pasetaten, karnetata eta segixen, enekixen gasolini botaten. Osa, a ber, bai, baina tipo, Baina ba, normala ez dait, da. o lotzi, o zaurgarri, o ez dait, baina tipo niolan. Zaurgarri literal, Ez da bai. zaurgarri, porque gainera, seguramente ondoko behiratzen dizu, edo kotxe bat duzu atzean, zure ondotik doaien, eta baduzu prisa bezala, nioan izan naiz bota gabe. Tipo, urduri jarrita. Bai, bai. Ostra ona. Bai. Bueno, eskorokorik Me encanta. kotxeko gauza danakin sentitzen zaurgarria. Kalatzen zaizunean rotonda batean sartzen. Zaurgarri. Bueno. Edo edozein gauza pastatenin, eta ez dakitenin ezer konpontzen da ez adotenin, joder, tio, eske zaurgarri. Ez dakit kotxe logiki. Ez, baina, ba, ez dakit. Osa, gauza batzuk igual norberak hileik ez, baina, haitxe, Ja, ez dakit. ja, bai, hori de bai. Segun, zegoeraz. Ni daukat hemen jarrita autobusa aurpegian galtzea. Ah, Osea, hori da. Buah! Hori da, mundu guztia begira, hola, ikusten zu, Bai, eta zu korrika, hola. bai. Eta txoferrak ikusten zaitu retrovisor, baina ez da gelditzen. Eta, hortxe. Eta pertsona bat saldoet esen iria oin arte asako pasabate, behitxolaia, miopixatik opera una ontxe. Ostia. Baina oin arte, ni egoten itzen kalin, lentilla barik eta antijo barik. Badakizu ez zema bider pasa baten pertsona bat saludau dau itxi. Eta saludatze egin dira Nola super neitzi? refusibok eta ez izatea. Agur, Norbait. Bai, hori ere. Bai! Bai, hori ere bai, Ostras. Bueno, de momento ginekologo ere bai. Ez naiz egon sekula ginekologoan. Saitzi be. Ez. Zenbat Zelan dituzu? Ez que ez da derrigorrezko, osea, ez dakit Euskadin, Derrigorrezko errebizio bada. ez. Ez. Ez Nafarroan derrigorrezkoa. edo daukazu pixuzko arrazoi bat ginekologora joateko 26 urte baino lehen, edo publikotik behintzat, ezin zara Egixe. ginekologora joan. Ez Errazoi. mas, 26 urtetatik aurrera, urtean behineko errebizioa daukazu, baina 26 urteak arte behar duzu medikuaren volante bat, zeinak Bai, hori bai. esaten dizun ginekologarekin zita ez dakit zer. Eta, Bai. de hecho, nik eskatu nuen duela 2 urte edo zita ginekologoan, ez euskat, hileko min izugarriak, egin zidan volantea medikuak, eta ginekologotik gero ez zidaten zita eman. Osea, ez zidaten lekurik egin. Egixe da hori. Egixe da, zeuntxe akordauna, nik zitologisa bat eskatu nebala, baina aparte pago bierzen Osea, eban. pribatua bada, Aparte. Osa, momentu ultra zaurgarria. Ginekologa eta dentista ere bai, cuidao. Boa, dentisti. Bai. Zeba? Niri dentisti txate bape guztetan. Ez? Ostias, igual nahiago dut ginekologoa, Baina hoan ez dago ezer intimorik.
Bueno, Ja, baina ez dizute solasian, edo dena lo, Baina gaina beti galderak itxostiez, Zela ez da Eske, Claro, eske... Nik uste egiten dutela, haiek divertitzen direlako. Literal. Gaina, nire dentisti, beran alabi superentzuli da benetan zabizena. Ordu beti galderak itxostez, ai, da zein ekarriko segurrengo astin, da zen no seke, da horren gazi hola egiarte. Hostia, Zeona. A ber, eta intensita ipinitxa itzi zu adibidez zegoeratan zaurgarri. Baina en plan serio? Bai, zer iso galdetzu zut, Joder, ez claro. dakit, eske nik egoera randomak pentsatu ditut. Ba esan egoera random gehiago. Tontuk, a ber, hortxe daukat, gaixorik egotea. Ja, Me muero. gaixorik egotea. Gaixorik egotea? Lo Bai, peor da. Osea, bai. sentitzen da inutila, Bai, ez duzu ezertarako balio, batez ere ez badaukazu zainduko zaituen baten bat. Ja. Osea, ni pixuan bizi nintzenean, ez dela gurasoak eta, osea, sentitzen nintzen bakarrik, osea, hil egin nahi nuen, osea, tipo, hor, tia, itzi. bueno, benetan eske hor baloratzen duzu, ze ona den ondo eta osasuntxu egotea, eta Bai, ari bai, naiz bai, bai. gaixotasun konkretu baten inguruan, 24 ordukoa, imaginatu, are gehiago, pues, gaixotasun luze bat, Bai, edo bai, dena delakoa. Bai. Baina, ostia, ze gaizki, super zaurgarri horre, super. Beitu, bakizuen noz bebai sentitzen hazen oso zaurgarri, akordetan hazenin bizitzan zier eindeko gauza ridikuluki. En plan, Ez, baina benetan, Osea, igual akordetate, ostrabindala bosturte junitzenin ez da inora, esan notzenin ez dakin hori, hau. Edo benetan zabizeko, aspaldiko reels bat ikustogunin, da esadotenin. Lotzaputi, horbe Ez da ikusi beharren, nik uste. Nik uste ez dela ikusi behar. Ez da zubitzen zuk. Zure gauzak ez da zubitzen. Sekula. Ez. Osa, bideoklipak eta, evidentemente gauzo hori bai, elkarrizketak eta historia hauek. O telebizako limboko eta mobidak, ez ez. Nire pasatzen zait ikusten, osea, ematen dira kriston disforia, como fisikoa eta hola super gaizki pasatzen dut Tal cual, horrekin. Ai ama, zuri pastatzu hori? Bai. Jo pastate disforia. justo. Fizikoaz eta danaz, Osea, igual ni pentsa dutela ondo nagoela espliketan gauza bat entzutot eta esatot. Ai ama, baina zelako txartosa espliketan, zelako txartosa berbetan, zelako... Zu nola ikusten zara kanpotik? So gaizki. Bai? Horrorosa, beti, esrek, super gaizki. Eta gainera niri pasatu zaite dana da, ni adibidez, nitzenean, bueno, edo depresio eduki aintzinetik eta, osea, ansidadeekin eta mobideekin pila bat urtez egon naiz, eta beti sufritu izan dut hau nitz tripetatik, Vale. orduan, eratzen zen bezala, nik jaten nuen bezala, ateratzen zen Bai. segidan, ez? Orduan, ez nintzen meharra, baino ez nintzen, osea, nintzen como gorputz normatibo batekin eta punto, ez? Bai. Eta gero, hasi nintzenean medikatzen depresioarentzat eta medikazio horrek, osea, efektuetako bat da, aizatzen zaituela Justu. fizikoki eta horrela, eta orduan geroztik loditu naiz, baina ere bai, igual lasaiago nagolako, eta beraz jan dezakedalako lasaiago, eta ez egin kaka egunean 5 aldiz, por ejemplo, dela Bai. detalle bat. Eta orduan, geroztik, eta orduan, sentitzen itzen super gaizki, eta bapatean, pues hori, momentu hori zeinetan lehenagoko galtzak eta ezkizun sartzen, Ja. derrepente uda batetik bertzera, hasten zara armario aldaketa egiten, eta derrepente, ui, No tira. eta no tira, eta eratzen Ja. zu, gainera erosi barra ditut berriak, ez lu, me jode. Ja. Baina Eta hobeto orduan hori, horrek, ematik kriston disforia, eta aldi berean ikusten baldin baditut, momentu horretako argazkiak eraten dut, eske menetzinen ongi. Tia, eske gainera nik ikusten zaitut aurpegian. Naiz eta Jo, jendeak tia. hori ez ikusi, orduan, da absurdoa berez, baino, edo egon pentsatzen izer dakit. Adibidez, udan eduki nuen Jesu Kriston diarrea, baino mitiko ari zarela botatzen gainetik eta azpitik. Vale, Bai. tipo... leko danetatik. Gastroenteritis. Bai, baino, osea, gauza bat aspaldi edo igual inoiz ez dudan eduki. Osea, rollo una cosa. Edo zer. Fuente. Gure leko danetatik. Fontana di Trevi. Buah, Bai, buah, buah. Markineko Iturrixe. Carmen Bai, Itzurrixe. bai. Eta pues nik momentu batean, osea, ari nintzen goitika botatzen, eta nire como pentsamentua zen, etzen ze mierda bakarrik baizik, eta bueno, izan zen, bueno, por lo menos sola flakatuko naiz. Bai. Eta hori izan zen como horroroso, en plan, hostia, hay que parar. Baina hola, ja, zu pentsio hori zure kontu badala, edo sentitzo zu kanpotipe juzgeta zaitxuela edo esigitzozuela. Zakit. Ez que ez dakipa, Zer Osea, esan? sistematikoki bai, noski, baina hortaz Sistematikoki aparte bai. inguruaren partez ez dut inoiz zola sentitu,
nire inguruaren partetik ez dut sentitu inoiz komentariorik edo mobidarik, A ber, ez naiz persona baldodia, ere, orduan, Ja. segitzen dut, más o menos normatiboa izaten jendearen begietara, igual gorpuzkera aldetik, por lo menos, orduan, naiz eta nik no erraten da, disfiguratu pixka bat itxura hori edo dena delakoa, pues hori. Baina bai, ostia, oso gaizki pasatzen dut, eta irudiarekin eta hola, tipo, ikusten naiz horrorosa rato guztien, eta horren ikusten ditut argazki batzuk, pentsa ez, 2021ekoak, terraten dut, tio, momentu honetan sentitzen itzena, super itxusia, eta nik orain ikusten dut super ongi nire burua, zer rabia. Lehen komentau hori. Osea, zelako pasaia. Zer rabia. Eta hor ikusten da zelako boteri duken buruk. Ze eske eza objetiboek ikusten. Total. Eta hori fisikoa eta pertsonalki nola ikusten zara, kanpotik? Ez dakit. Osea, ez dakit. Ikusten naiz oso... Nik deitzen dut zirko, egia da, como un zirko. Graziosa zara, tia. Bai. Graziosa naiz ditudan trauma guzi esker. Bueno, zerbait ona, osea, Txistik bai. Hori. Osea, beti... Ez dakit. Osea, nik uste dut igual bai izan daitekela graziosa, eta gero... Aldi berean, osea, atzo ikusten un meme bat, ez, adibidez, justo bainatu alderi bidalen ere bai. Eta zen, jo yendo a casa, pues hori ez ni etxera joaten mundu guztiari irri eginaraz eta gero, eta zen tipo negarrez. Ikusi dudala, bai. Hostia. Eta izan zen, en plan, literalki, soio literal, bai. Ordu baixetitzen ez pixka bat olako. Eta rato guztian, bastante, como, jendearen mesedetan batzutan gehiegi, eta aldi berean hankasartzen ere bai, como, ez didalako ematen zaintzera nahi nuken guzia, baino aldi berean nahi duzu zaindu zure burua, como pixka bat, bai, desoreka hundietan, eta aldi berean, bueno, horto batzen ere burua, eta pixket onartzen saiatzen, ere bai. Ez que gero kanpotik, bueno, ez dakit zuek zelan ikustazune, baina gero kanpotik etxate behin txantzen hori transmititzazunik, edo... Ez que ni ez zituan agortarako. Orduan, ez que hor, bada defensarik eta bat ere, bai, ez que zi barbaldin manaiz mundu guztia, oza, erran nahi dut. Claro. Ez que normala da nik uste hori garatzea. Bai, hombre, eta dano garatzeu, Hori. Lehen hasieran, ez dakit akoratzen zareten, baina ezin izan dut galdera bat egin, orain, doa. Galdetu nahi nizun, bai. Me la llevo! Vale, gracias. Etxate akordaba, así que sorti dukezu. Ez dara akordatu? Vale. Bueno, galdetu nahi nizun, ia, artistek izaten duzuen validazioaren ondorio, validazio ona zari naiz, hori arazo bat izan daiteken artistentzako, porque oso ondo dago komentario onak jasotzea, validazioa tartekatare bai, baina horrek behar bada ez ditu artistak, influencerrak, pertsonaje publikoak edo denalakoa, komapur bat gehiegi balidatzen eta ontzat ematen puto amoenak direla eta ez, como sinistarazten direla pues, dauden onenak edo, ez dakit ondo azaldu nahi zen igualez. Bai, baina galdera exactamente zein da. Sin más, zer itzi daukazun horren inguruan, ia uste duzun validazio ona konstantemente jasotzeak arazo bat izan daiteken artistarentzako? Ba, edo zeinen dako, ez? Osa, nik nire izenean solastuta dibez niri kostatzen zait jasotzea olako... Osa, segitzen naiz erraten, bale, hola, da zerbait positibo induzun zerbaiten gatik. Relativiza. Beraz, erlatibizatu eta aldi berean ere hartu. Claro. Ze kostatzen zait hartzea. Eta batzutan da, tipo, eta un hor da. Osa, como, orduan ezakit. Eske nire izenean, eske hori ez pasatzen nik uste so era justo. Osa, ez da rollo falsa modestia, da rollo horrekin modela. De hecho, arazo bat behar nuke ikasi hartzen ere, akaso batzutan, baina kostatzen zaite egiten zai raroa. Zertaz, raroa da, zuk ezagutzen ez duzun norbaite, jakitea zutaz gauzak eta aditzea, eta ematen du kontradiktorioa, se supone guk bilatzen dugula jendeak aditzea gure gauzak eta gure historia. Claro. Baina aldi berean da raroa, eta orduan zakin ni behintzat hortan nabil, saiatzen hartzen ere bai, nozbenka, ostia, zu kriston lan egiten dugu hontan, eta guazen pixka bat ere bai
gauza goxo hiek edo Hartzera, pixka eta jasotzera, Ez que Onartzera. guzurren moten dau, baina batzutan da, pentso behin izarok ezabala, hori, bultzatzeaku, tipo benetan sinestu, esatotzu esan gauza honak, sinestu zugan, euki zugan sinesteko barne indar hori, baina aldi berin, pixkat ja sinesten aztezarenin, flipada, igual, bajatu mizuzkeiek, ez dakize, orduan, Bai, gatxabe bai oreka hortan mantentzi. Eta beti jende flipatua edo da, beti jende personaia publikoak, ez? Ja, Eta markatu, ez ote da flipatuagoa batzutan bai. edo zein persona egunerokoan topatu dezakezuna Hmm. sentitzen duena bera norbait dela zu seinalatzeko eta errateko zu ezagutzen ez zaituen bitartean zergatik zaren flipatu bat eta utabertze eta badaiena bere egoarekin Dilo. errate, ja, kase. Esne hau da mierda bat nik egiten dudana da hobea, jo kase. Bueno, nik nire behiek egiten dudana, Me encanta nire behiak Tal cual. constantemente teman. bobino egiten dutena da hobea, txika, pues, jo que sé, pues, bada, hemen egoak baditu forma pila bat, eta niretako okerranak, osea, edo okerragoak dire, egoak daudena super ongi kamuflatuak eta integratuak inguru konkretu Izaten. batzutan, ezen ez telebistan etengabe ateratzen den norbaitena, ze zu, pues, jende horrek fakturatu behar du, eta batzutan, Tal cual. pues, es lo que hay. Geisha da hori, ja. Ze Geisha ona, Olaia. personaje publiko izen da, geisha lotzen dala. Flipa hori zeti. Bai, jo que sé. Bueno, total, zarratuko gu. Zarratuko gu eta daukagu entzularen galdera Buelta. erantzuteko buelta. Entzulearen galdera. Vale, buelta eta daukeu aitzin kuadriak bialduteko entzularen galdera. Irantzuta maiderek bidalita. Vale. Bai. Ospatu ingeu. Egoazen entzuta. Aste honetako galdera hau da, kaka egiten duzuenean, ipurdia esedite duzutik garbitzen duzue. Neskak, maite zaituztet eskerrik asko. Eskerrik asko. Guaze galdera intensoa, Olaia. Bueno, eta zuk ipurdia nola garbitzen duzu? Esedita edo zutik, hola ja. Nik uste, zuen nola garbitzen duzu, Que nos pega? Hori, pentsau. Zezango zeunke. Ez asko pentsatu behar, ez? Bueno, es que... Eserita, ez? Edo? Zuk uste? Bai. Es que... Osa, niri zutik egitzen zei guarrada bat. Ze, ipur masailak ja itxi dire. Claro, Ja. liburua Osea, itxita dago. Claro, liburu itxitxe da. Banik tarteko zer igual, Ai. Ez zuri ez beltz, gris. Osa, a ber, Ojo, horrela da Bai. zaila, behar duzu pixkat Claro. altxatu. Claro, pixkat Claro. igo behizu. Baina hori konsideratzen da eserita. Eserita. ez? Bai, osea, masail bat igual apoiatu. Xutik da kotxinada bat. Kotxinada, guarrada, Kotxinada. total. Claro, es que sekulo esto pentsa hortan liburu zarratu. Karo. Zuek erreztasunarekin heltzen zarete. Bai. Eske niri kostatzen zait. Karo, Karo. Puto nomu. nomu. Claro. Egia da, oza, niri kostatzen zait. Eta gero, atzetik Baina aurrera eskumotxa edo daukezuela. edo aurretik atzera. A ver, venga, bat, bi, iru, lau. Lau. Joder, malentea. Bi, Baina iru, zin lau, bost, importa du sei. txikia izatea. Zu txikia izan ere, zure osa erran edut. Karo, baina dana Ez du proportzioa. importa. Bezu betxikixe. Ez, baina, Bai, esaten baina- ari naiz, baina- Claro, ja, bai, bezala egixe. erreztasuna handiarekin heltzen ipurdia garbitzera. ¿Ves? Ni Nik hori bai. ezin dut egin. Ez, Bueno, bai. O sea, pero me cuesta un poco, Bai, eh. bai. Ezkerarekin edo eskumarekin. Eskuinarekin. Vale. Eskumia Eta aurret, bueno, igual nik adibidez jaten dut kontrako... Ah, bai? Bai, hori kuriosua da, Ez eh? dakiz eba, baina... Bai. Gero esango eskue eskatologika garela. Ja, total. Beti zado eskue. Total. Bueno, oparia! Hola, ja Ole. zure desik Tasi! bete indi! Ze ondo! Ze guai, A bai. ver. Bueno, ez dakizu zer den ireki. A ver, Atera paketetik. tipiko opari bat, balon bat, hola. Ze ona. Ai, ze graziosa Yupi. zaren, Olaia. Mila Eskerrik esker. asko. Bueno, Laia, gu super guztera zelan egozazu. Ongi, osea, a ver, ez da egon gaizki elkarrizketa, eh? Ongi bakarrik. Bai, osea, normal, ez dakit. Baina ez da egon gustora. Bai, baina normal, ez? Osea, ez dakit. Ai, bale, bale. Zoz izan txarto... Bueno, hemen utziko dugu, sin más, que bajón, no? Vale, ja, bueno, berriro zaitu Bueno, pues gara, gobiatuko. behintzat ongi... Bai, normal, ongi, vale, normal. normal. Bueno, igual ja ez da ingold. Beste, igual ya zara ingold. Bueno, Bueno, broma izan Vale. da, ezpada. Bromia, bromia. Bueno, igual ez. Igual ez.
datorren astera arte kariz, datorren astin beste atal bat, jarraitxu laia, jarraitxugu, eta agur. Aio, Aio. eskerrik asko.